Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Bruno eta familia aitaren lanarengatik Berlinetik Auschwitzera lekualdatu ziren. Bruno haserre zegoen eta leihotik begiratzen zuenean pijama marradunaz jantzitako jendea ikusten zuen. Asko aspertzen zenez, egun batean esploratzera ateratzea pentsatu zuen. Esploratzen ari zela Esmoel izeneko haur bat ezagutu zuen. Esmoelek pijama marradunaz jantzita zegoen eta lagun handiak egin ziren. Esmoelek bere aita desagertu zela kontatu zion Brunori. Eta biok batera haren bila joatea erabaki zuten. Zer gertatuko ote da?